bueno, ba, aukeria ustuz polilla izan dela, eta partidua be, ba, ondo akabo du azkenean 7-1 nahiz eta galtzen hasi. Nik uste dut ondo jolastula gu gehu izan gaela kanpuan, eta pozik selekzioakin jolastuko aukera uste dut oso berraz horreza izan txatela bai futbol aletik eta bai ez da ipertsonalia de aldetik, ba, jente barritxo zauketako, eta azkenean ba, hori, pozik. Bai, esan partidu oso polita izan da, azkenean ba, selekzioak berriz jokatzeko aukera ba, izan dugu eta poztekoa da partidua jokatu alizatea. Emaitza garrantzitsua zen, baina nik uste garrantzitsuena jokalariak ondo pasatzea eta selekzioa edo Gipuzkoako selekzioak berriz jokatzeko aukera izatea izan dela. Eta oso pozik egia esan.